Gero de repente hasi zoazen gure entzira etorten, zera, guarda zubiek, eiz egunero. Eta nik enek izan zergaik izan hori, nik idei beznukan. Eta, zera, Orriagai, 28 dinetxie, Jose Alberto Etxebarriak ez dauztan. Orriagai 28 etxe guztiz eta kontuz, nik itxegiatez, ez baina, badezpada. Ze nor zunan Odiaga eta ze pintatu? Odiaga zuan frankista bat, maizu zuan. Bai. Eta pintaketa bat idotzen etzien? Etxe guztizen bai. Kanpotik? Kanpotik, klaro, kanpotik. Lehena, hasi zuazen nire danak, etxe guztizen pintute dutua zen, horma guztizen eta etxeak niope zelan izaten zen. Ego, puta, edo zare pintuzean. Eta, guztien dut, terrazi garbitzen nagoela, guarda zubiek. A ber, ayer, atzo nortzuk egon zein azkenengoz, zauztean erderaz. Eta nik esan dutxan, badezpada, noi esaten nola, jente badezpadako, eta zautzen, nire nebie, Matias, ez da gizer, da badakito, ez, da gizia zen. Nik enek zen, nik arezia ikusi nituen, baina enek zen. Eta hartu nian duan zerien, patrolien, da zerera. Ona, amentxek, barrain kalenero, goien kalenero, eguan... Komentu kalien. Komentu kalien, eguan tarazen. Preguntetan. Nik izan, piperrik ez, Eta gero ikusi benin eurik ez dut ez dela ideik, zera Matias, nire nebie, Jose Alberto Etxebarri eta horretan duten nire bizituan. Eta Jon Barbarias, lekitxizoko mutil bat gure txinegoen orduen. Ni peinek izan, zetan ebilen, baina eguan da, da arek eta Barbarias erizioan aurrera, jaenera erizioan, urte bat zultan egon zuan. Eta este es la jefa de eta, azaltxan Matias eri. Hasi zuen Matias barrezka, ez que normala, emotxean beleran egoaz, eta gizatxean berbait peino, Hizizile eratu zuen. Orduntze beratu nintzen, orduntze kasi nintzen, hanbeat. Bizkate jakin gaian, ero zetan da bizen berri zen, ero zer enbitan, ero zer estanen bierze. Ebere bakarek ez guazen txingo, gizia begongo zuen. Da konturetu nintzen, kanpotarrak, esan noa lehen guen be. Kanpotarrak etorten ziela, da entzen, mar. Eta gero jakituen nortzu dien, baina gero. Tempore pasako.